Eskerrik asko. Eskerrik asko komunikabidei gaur gurekin izatearren, espero porrak ondo pasau izana danok eta indar berrituta etortzia ona bueltan. Hemen nerekin maixan eta ezer baino lehen hemen inguruan dauzen artistak eta autoriak presentauko ditut. Mikel Serrano, Zumarragako alkatia, Iñaki Salvador, piano jolia, Andoni Egaña, bertsolarixa, Gorka Miranda eta Javier Oiarzun, EASO eskolaniakoak, eta Aitziber, Ainhoa Garmendia, sopranoa. Betxu, neri gaurko egunian gauza bi datozkit zera burura eta bihotzera bebai. Zorionak eta eskerrak emotia Zumarragako udalari. Izan be, Gipuzkoa itxeko modua eratu dabe joan daneko 34 urte hauetan, eta tengo egita arauan igual inoiz baino gehiago azpimarratzen da zentzu hori, ezta? Gipuzkoa batetik lurraldera zabaldu, Gipuzkoa kultura, eta Antzio modoko Eliz Baselizara eruati alako mailako kontzertuak, bada importantia eta bada eraikina bera dakan garrantzia gaitxik eta bertan izango diran kontzertua gaitxik azpimarratzekoa, eta gero bestetik alegina indutelako inguruko eta Gipuzkoako artistak alako programa biribil batian batzeko, ezta? Hemen ikusten dozue hau maixa, ondiokan be artista gehiago izango dira, irailaren 9-tik 30 han Zumarragako Antio Baselizan, eta hori bada guretako oso importantia, ezta? Kultura zabaldu bi zentzutan, lurraldiari begira eta baitza, ezagutzera emotia bertako artistak inguruko zera bizi lagunei. Horregaitzik, eskerrik asko eta zorionak. Mi esker, lehenengo interbentzioa astea intentzioarekin eta gehien bat izaten dira gaurkoan ebai 34. Musikaldia aurkezten degula, ez? Horrekin eta nola ez eskerrak foru aldundiari orain dela 34 urte 1984an hasitako ibilbide eta apostuaren gatik, ez? Garai hartan Deba eta Zumarraga izan ziren testigu aura hartu zutenek eta alde hortatik beste behin zorionak eta eskerrak, gehien bat eskerrak garai hartan Donostitik haratago, Donostitik Gipuzko barrenera zabaltzeko, musika kultua zabaltzeko egindako apostu aregatik. Eta bidelagun izan gera, 34 urtez, 34. edizioa aurtengoa, eta horrekin batera kalidadez gainezko apostu bat. Ondo esan dan bezala, Marijosek ondo esan duen bezala, bertako artisten aldeko apostu firmea, zintzoa, eta horrekin batera ere bai ekitaldi ezberdinak izango ditugu iraileko larun bat hauetan, ez? Hasiko gera datorren larun batean hilak 9 eta bertan maikideak ditugun hainbat kidek parte hartuko dute proiektu esanguratsu baten parte izango dira, ez? Artxipelagoak izango dira eta bertan Ainhoa Garmendia sopranoa, Andoni Egaña, bertsolaia, Pello Ramirez, txelo eta akordoi jolea, Garikoitz Mendizabal, txistularia eta Germán Ormazabal, piano jolea izango ditugu. Eta bertan fusionatuko direla, izango dira alde batetik narrazioa, bertsolaitza, abestiz eta sopranoa bere ahotsaz eta musika orotara, ez? Proiektu oso esanguratsu eta polit baten inguruan, ez? Eta bertan ebai, bertsolaiak eta txistua bertako erramienta ahotsa esaten dutenen baino Andoniren eskutik ahotsez, kasu honetan esanguratsu izango den honelako proiektu polit baten atarian izango dugu. Eta bertan bertako artistak eba izango ditugu izpide. Alde batetik Jose Mari Parragirre, bertakoa, izan daitekena Urretxuarra, eta horrekin batera Jesus Guridi eta Tomas Garbizuren obrak abestuko dituzte. Gerora, Voces de Cine izango dugu urrengo irailean izango ditugunak, iraileko urrengo larun batean, hilak 16an, eta bertan Ainhoa Zubillaga izango dugu mezzosopranoa eta Iñaki Salvador, eta bertan dugu piano jolea, ez? Bertan ebai Antion izandakoa dugu, Iñaki Salvador, eta berak ebai
ezagutzen du oso ondo baselizak ematen dituen birtuteak, soinurako, ahotserako, baino gehien bat soinurako, eta horrekin batera ere bai, bera izango dugu izpide esan bezala, Ainhoa Zubillaga bezala. Hilaren 23an Sariranaga izango dugu eta bertan bai bertako artisten aldeko apostu izango ditugu. Bertakoak behi urretxu zumarratarra baino urretxuarrak ditugu Sara Zufiaurre eta Gabriel Mesado. Bertan bai beraik badira klarinete joleak, Ricardo Ruiz biolen jolea, Raquel Cortinas baita ere biolen jolea, Biola Natasha Duboi eskutik etorriko da eta Gabriel Mesado esan bezala biolontxeloa. Eta beraiek bai esan behar da beraiek parte hartzen dute eta kide direla, Euskadiko Orkesta Sinfoniko kide direla, eta haratago eta hortaz aparte bai parte hartzen dute, honelako ekitaldietan, honelako proiektuetan, eta bertan izango ditugu Kuarteto Mozarten obra batzuk eta Brahmsen beste obra batzuk. Eta bukatzeko, iraileko apostu hauek eta ekitaldi hauek bukatzeko Eskolania EASO izango ditugu, eta bertan izango ditugu baita ere Gorka Miranda eta eskutik eta zuzendaritzapean izango degunak, eta horrekin baterare bai aurren ahotsak izango ditugu eta beraiek ematen dituzten kolore ezberdinetako ekitaldi bat izango dugu, eta Gorka Mirandan zuzendaritzapean izango ditugu, baina hortaz aparte ere bai Andoni Sierra izango dugu Capilla de Música Santa María del Coro zuzendaritzapean, eta horrekin baterare bai Marife Nogales izango dugu mezzo-sopranoa eta Ana Otxoare bai sopranoa. Eta hauekin batera, eta ia musikaldia bukatzeko hurrengo egunean, igandean, urriak bateko hortan izango dugu Gartubeiti Baserri Museoan izango dugu aurtengo musikaldiaren azkeneko obrak entzuteko eta gozatzeko aukera eta parada. Eta bertan izango ditugu Emilio Villalba eta Sara Marina, eta beraiek erdiaroko musikako hainbat pieza eskainiko dizkigute. Ekitaldi guztiak Antion atzaldeko 7:00 izango ditugu, eta doaineko autobus zerbitzua ere bai udalak eskaintzen du atzaldeko 7:00 bertako Elizkaleko paradatikan gora. Eta bukaeran berriz ere autobusak bere puntu hortara bideratuko ditu. Eta Igartubeitira ezkiora hurbiltzeko bertan kontzertua ekitaldia atzaldeko 6:00 izango da, eta autobus zerbitzua leku beren Elizkaleko parada hortatik atzaldeko 5:00 irtengo da. Eta nik nire partetikan bukatzeko eskerrak eman parte hartuko dezutuen artista guztioi, eta esanguratsua da, eta leheno komentatu izan dut, ez dala ohikoa, ni alkate naizenetik badira ja 9 ekitaldi honelako musikaldi izan ditugula, eta inoiz ez ditugu artistarik aurkezpen ekitaldi hontan izan, eta horregatik eskerrik beroenak, eta hau izango da, seguronik bai pixkate aurrekari bat ez, pixkate gure zentzumenak osatzeko, beraiek bai bereien proiektuaren berri gaur bai aurkeztuko dutelako, eta gero aukera izango dugu iraileko larunbat horietan beraien presentziaz, beraien ahotsaz, beraien musikaz azken finean gozatzeko. Besterik gabe, mila esker. Eta hori nahi baldin maizue igual. Kaixo egunon. Andoni eta biok gaude artxipelago representante bezala. Nik nire aldetik kontatu pixka bat artxipelagoa zer dan, niretzako oso proiektu berezia da, kontzertu batzuk egin ditugu ja Euskal Herri aldetik, beste herri batzutan eta hiriburu batzutan, eta berezia da, zergatik bi zati desberdin dauzka kontzertuak. Lehendabiziko zatian ohizkoa den moduan abesten dut nire kasuan, liriko modun bezala esan dezagu euskal kantak, betiko euskal kantak. Eta desberdintasuna kontzertu honetan edo proiektu honetan da, bigarren zatian larogeita marko hamarkadako musika abesten degula eta mikrofonoakin abesten detela, niretzako oso esperientzia
politia eta berezi izan da, nire bizitzan inoiz mikrofonoekin abestu gabe egon, proiektu honekin hasi ginen arte, eta berezasun haundina proiektu honetan da publikoak gurekin abesten dula bigarren zatian. Eta hori oso esperientzia politia izaten nahi dagoen arte, eta espero dugu Zumarragan ere ala izatea. Eta Andoni, zuk zerbait esan nahi badin badezu, zure aldetik? Artxipelagoa da, artista batzuk elkar ezagutzeko geneukan gogoaren ondorio. Bakizu zer izaten den artxipelago bat. Irla mordoxka bat, elkarren gandik hurbil, baina aldi berean elkarren gandik urrun. Gu ere, irlak bezala banatzen gaituenak batzen gaitu. Kasu hartan itsasoak eta gu sormenak. Eta orduan saiatu ginen, azken helburutzat jarriaz, emanaldiaren bukaeran jendea gurekin kanta zezala, Ainoarekin kanta zezala, helburu hori jarriaz emanaldi askotariko bat osatzen. Elkar ezagutu dugu, ari gara elkar ezagutzen opera irlakoa, berso irlakoa, txerro irlakoa, elkar ezagutzen ari gara eta ezagupen horren ondorio da lan hau. Musikariak egia esan lan perfektua egiten dute eta bersolaria dagoan imperfekzio puntu bat emateko, imperfekzio polita alba da. Zesango izuet, ilusio handiz gaudela, orain arteko emanaldiak gustora egin ditugu eta Zumarra Antiora juteko desiatzen. Daukagun ilusioaren neurgailua da, ni bezalako zaraustar bat, Euskal Jaiegunean zarauzti Zumarra jutia eta gainera gustora. Hoxe, eskerrik asko. Voces de cine. Voces de cine pasa den mendeko zinemaren melodia eder batzuetan zehar bidaia da, ikuste dut. Eta, gure kontzertuak bi helburu nagusi ditu. Beste aldetik, omenaldi txiki bat egitea. Melodia horiei, pelikula horiei, omenaldi humilde, omenaldi txiki bat egitea. Eta beste alde batetik, nik uste dut fusio lana bat dala. Ainhoa Zubillaga oso abeslari ospetsua da guri artean, oso mezzo bikaina, eta bera normalean aritzen da mundu lirikoan eta horrela. Eta nik, yo soy de otros mundos, ni normalean musika moderna arloan edo jazz unibertsoan nabil, eta kontzertu hau oso aukera ederra da bi mundu horiek elkartzea eta fusionatzea, ez? Tenemos la oportunidad con estas maravillosas melodías de llevarlas al terreno común de los dos, estar juntos en un proyecto en el que hay aromas de los dos tipos, donde conviven, creo yo, con bastante naturalidad los tres, más que dos son tres aromas, ¿no? Los aromas de la música clásica, los aromas de la música de cine, los clásicos del cine, y también la música improvisada. O sea que hay una parte de imprevisibilidad con la que vivimos y que vamos a ofrecer el sábado 16. Sabemos parte de lo que va a pasar y parte no sabemos. Egunon, ni labur, zeren hemen protagonista nagusia Gorka da Eskolaniako zuzendaria, baina bizkat EASO ez batza erakunde moduan eta proiektu hau planteatu denean, Santioko musikaldian parte hartzea lehenabizit noski, eskerronak eman behar, bakit oso ohikoa dela. Baina, gu hasi ginean 25. urte hurrenean pentsatzen, zeren hori da guretzako, aurtengo gauzarik garrantzitsuena, eskolaniak. EASO eskolaniak ite ditula 25 urte, hainbat programa planteatu genituenean, eta aldunditik eta Zumarragako udaletxik jaso genuenean berria, programa interesantea izan zitekeela, guretzako izan zen poza handia. Beraz, lehendabizi eskerrak ematea. Eta bigarrena, hori, dala, urte hurren bat oso formazio bereziana, eta beste gauza askoren artean, zeren baita ere aurten opera egin dute, Carmen, dute beste gauza batzuk, baina horrelako obra bat montatzea oso ezaguna dana, ez da bat Mater Pergolesirena 1000 aldiz interpretatua, inkluso grabatua, da oso erronka berezia, zeren baita ere formato oso berezian emango da. Ez da hainoikoa ematea parte korala, mutikoen abesbatza bat interpretatuta.
Eta, bueno, berezitasuna bada, zeren gainera, bueno, pues, ez mundu koralean gainera, pixkat mutikoen alderdi hori da, ez, bueno, pixkat ez dakit esan, sufritzen, baina bai, gehien kostatzen ari dena, eta guretzako ere, mutiko joi halako gauzak planteatzea eta erronkak oso garrantzitsua. Orduan, espero dugu, oso esperientzia polita izango dela, osatu dan bakarlarien multzoa, laukotea eta barreta garrostegu ere, oso rol oso importantea dutela eta oso ondo bateako dela, eta espero dugu, bertarat juten dianak gozatuko dutela, eta bain, komentatu nahi baldin bau gehiago alderdi musikala. Bai, oso zer da komentatu behar. Bueno, a mí, si me permitís, me viene un poquitín la vena maestro, profesor, y voy a hacer unos pequeños apuntes sobre la obra, explicando básicamente en qué consiste. Estamos hablando de la obra más importante, yo considero, del barroco napolitano, ¿sí? Es tan importante esta obra que incluso es la propia obra la que da nombre al compositor, o sea, le da a conocer. Giovanni Battista Pergolesi murió, por desgracia, con 26 añitos. En sus 2 últimas semanas escribió esta obra. Y es una obra que ha sido interpretada, grabada un sinfín de veces, hasta el punto incluso de que Juan Sebastián Bach la cogió, la fusiló completamente, la copió, añadiendo un número más de viola, una pequeña parte de viola, que lógico, siendo Juan Sebastián, pues la verdad es que le dio ese punto de valía, ¿no? Es decir, que es una obra muy llena, muy completa y que realmente para nosotros ha sido un reto por el propio formato, ¿sí? El formato que nos planteamos es compartido con lo que es la capilla de música, niños solistas, niños de coro y las partes de soprano y de mezzosoprano. Básicamente es esto, es una obra muy conocida que para nosotros, simplemente por enfrentarnos a ese reto, a ese formato, es singular, y quizás ahí está la peculiaridad, que pocas veces se interpreta en formato niños. Bakarrik apunte guzti horiek botatzea pixkat eta listo. Eskertzen da. Galderarik edo izango duzuen. Eskertuko nizkizuke, euskeraz jaso duguta, nire erdaldun entzuleentzat, norbaitek zerbait esango balu, borobiltzeko edo, eskertuko nuke, ez? Mesedez, esker. Sí, bueno, como resumen también, y desde luego sin poder entrar y ahondar en lo que también evidentemente todo se ha comentado, decir desde luego, desde Zumárraga, agradecer la apuesta que hace 34 años hizo la Diputación Foral de Guipúzcoa en aquel 1984 para poder facilitar que, en este caso el interior de Guipúzcoa, con todas las dificultades, salvedades que pudiesen haber en aquel momento, pudiesen participar y disfrutar, de igual manera que se suele hacer en San Sebastián, de la mano también de la quincena musical de la música culta. Fue una apuesta, fue un hito que en aquel momento asumimos, aquel erronkaura, que lo asumimos directamente los municipios de Deba y Zumárraga, y que bueno, hoy 34 ediciones después, pues decimos con orgullo que hemos participado, ¿no? De alguna manera, de poder facilitar, pues en este caso también el disfrute de este tipo de música, pues allá a todos los que se acercan a un sitio emblemático como es la Ermita de la Antigua. En el detalle del desglose, bueno, pues sí es verdad que se hace una apuesta importante, y en este caso también de la mano de la Diputación Foral de Guipúzcoa, por los artistas locales, y en este caso también tenemos un amplio elenco en los que configuramos hoy la mesa, pero luego también en los que realmente participan esos sábados de septiembre en esa cita obligada en Zumárraga en la Ermita de la Antigua. Y en esa apuesta también seguimos innovando y sobre todo poniendo encima de la mesa artistas y con ello también obras de calidad para trasladar absolutamente a todo el público que tenga bien ese día acercarse a Zumárraga, aunque también sean de Zarauz, de las Escayas, pero que desde luego también es un testigo importante para poder estar a la altura de esas fiestas. Y luego también, como me están comentando también decir, hay un servicio gratuito de autobús de la parada de correos de Lizcale, cerca de la parroquia de Zumárraga, a las 7 de la tarde, los sábados de septiembre, para el comienzo a las 7:30 los equitaldis, y el domingo día 1 de octubre para poder trasladarse a Igartubeiti, que el comienzo será a las 6 de la tarde y el autobús saldrá a las 5:30 en la parroquia, ahí en el Lizcale, en la parroquia de Zumárraga.
serían en torno a unas 600 personas, porque aparte los bancos también solemos poner sillas supletorias para que no tengamos un problema con el aforo. Sí es verdad que englobado dentro de este ciclo tuvimos la oportunidad en el 2013 de traer a Calacan, el grupo Calacan, y la verdad es que, bueno, aquella vez sí es verdad que se nos quedó pequeña la ermita. Pero bueno, lo demás no tenemos problema y desde luego solemos albergar a todos aquellos que vienen a disfrutar de la música a Zumárraga. ¿Y la entrada es gratuita? Sí, la entrada es gratuita. Mayoría. ¿Cuántos niños de la escolanía? Bueno, esta producción tomamos parte aproximadamente unos 22 niños de la escolanía, de todo el cómputo general, por las propias características de la obra, al ser una obra camerística y de cierta dificultad. Voy a contar, digamos, con un poquitín con los más mayores, aunque es verdad que tengo un par de figuras de 8 años que van a interpretarla. Pero eso, vienen a ser unos 22 niños, aproximadamente de edades comprendidas entre los 8 y los 13, 14 años. Estos, digamos, ya están en su periodo de jubilación. Es una cuestión que siempre me interesa recalcarla y también un poco ligado con lo que comentaba Javier, ¿no? De la especificidad de un coro de niños. Es este contrarreloj en el que nos vemos sometidos los responsables de ellos a trabajar continuamente, porque cuando más madurez tienen, cuando más competencias adquiridas, no solo en la interpretación, en su posibilidad de cantar, etcétera, etcétera, es cuando nos viene la famosa muda de voz, el desarrollo hormonal, y nos hace polvo, ¿sí? Entonces, esa suele ser la franja de edad, básicamente. En este caso es verdad que hay 2 figuras ahí, pero básicamente va a ser la media entre los 10 y los 14 años, como te comento, estos últimos ya, pues bueno, aguantando los últimos meses. Es una cuestión que siempre insisto y que creo que os agradecería que hicieseis un poquitín hincapié, sobre todo los medios de comunicación, porque el mundo real coral de los niños es muy específico y por desgracia es muy poco conocido, hasta el punto que incluso en toda Euskal Herria somos la única entidad, el único grupo de niños que trabajamos específicamente con ellos. Sobre todo por esto, porque nos obliga a ir corriendo, hasta el punto, en febrero tomamos parte de una producción de opus lírica con Amaya, con Ainhoa Garmendia Carmen, pues por desgracia, en febrero 8 niños de los que cantaron Carmen ya no están, ya no pueden seguir cantando. 8. Es todo muy efímero, como la música en sí, también. Sí. Eskerrik asko.